Usted dijo oso ondo, jende mordoska bat bildu gea. Bien, aquí ayudando un poquito. Bueno, pues izerditan blai, baina ondo earki. Denen artean egia esan, gauzak egiten dira eta taldean egin da askoz hobeto. Esan digute hemen dijoala eskaileren jokoa, eta horren jarriteu paper zela hauek markatzeko. Asmoa da bi olakoak, bi piramide, eta gero hango jazigea lotzen. Figura batzuk markatzen, eta gero zinta karrozerokin markatuko ditugu, eta gero pintatu. 6. mailakoak markatu dituzte eta gustoa. Gauza oso desberdinak, gaina patioko espazio asko hartzeu gaina. Oso horrexe, hemen zaien esatekotan da markatzea eta justu esaktuak gatzea. Gaina, hainbeste jendekin oso ondo. Arian izugarezko laguntza ematen, meno krak daun eginda. Oso ondo pasatzen egea, gauzak egiten egea, eguraldia ere laguntzen digu eta primeran. Ez du ez eguraldia daun. Etxinez ez du euri egiten eta zerbait egin dugu. Oso polita, egoten geha horrela hitz egiten eta hola, eta ez geha aspertze. Laberinto bat iteko asmoa daukau, eta hain nahi zintatzen oain figura geometrikoak iteko. Beste joku batzuk, ez da beti futbola edo... Jolas mota desberdina daude, orduan futbolan eta ibi nahi dutenak badaukate beraien futboltzera ja berrituta eta pintatuta, baina beste mota batetako jolas pila bat daude, ez? Hombre, bai, askoz ere politagoa dago. Hau berez erosi dezakezu, baina denon artean egiteak beste zentzu bat ematen dio guztiari, ez da? Oso ondo, leheno goizean izarrik dugu, ondarrez betetzen. Hoiteko egon geha izerditan, Ya hemos hecho aquí el arenero. Zerdia bota dugu, bai. Y la verdad que un poco durillo, pero bueno. Hor aritu da, karretillakin eta umek ere lagundu digute. Que les traíamos todas las piedras y todo y es curioso, ¿no? Decían, venga, vamos a ayudarles. Y han llenado, traíamos nosotros lo gordo, pero ellos han rellenado todos. Bere lana egin dute, bere aleginetan, baina oso ondo. Eta guain, eraikuntza egiten ari da, baina zaila pixkat egiten ari zaigu. Gero baita entzutea, astelenean etortzen direnean umeak, postu egiten dira pila bat ikusitan olako jolasa dauzkaten, postu egiten zaitu baita, ez? Irrekitan daude eta pozik daude. Sobre todo es por los pequeños, ¿no? Por lo que lo haces. Aurrak gozatuko dute pila bat. Motxila utzi eta lehenengo gauza ona etorri. Flipatu egingo dutela. Eta gero klasean ere galderak egin dizkiete eta zer nahi duten, zer gustatuko litzaieket. Badaude mutikoak laguntzera diena eta batzu 6. mailakoak dira, ez? Eta penatan daude, oain egiten dezute eta datorren urtean guiagoa zemendikan, ez? Oso horrexe. Primeran. Superpolita.